Uztaiak 18, sortzirak laurden gutxi, Bergarako Santa Marina elizan eguzkitze hirukoitzaren lekuko. Bergarako Lanbroa Kultura Elkarteak Iatargi astronomia taldearekin batera ikerketak egin eta eguzkitze hirukoitza gertatuko zela esan zuen eta gertatu da. Santa Marina parrokiako erdiko aldarea eguzkiak argiztatuta dago orain eta albo bateko eta besteko aldareak ere bai. 3 argiztapen eguzkitze hirukoitza. Lainatuta zegoen arratsaldean eta pentsatzen genuen etzela hau gertatuko eta orduan aurretik 6 herritan egin dugu hitzordua Lanbroa elkartekoekin fenomeno hau azaltzeko. Neskua da fenomeno hau, aspaldiki dator edo zela... Segurazki lehenengo aldiz ikusi izango zen 1700 eta 1988. Zatik, orduan bota eta eraiki zuten berriro mendebaldeko horma, eta orduan ipini zituzten leihoak gau dauden lekutan. Mendebaldekoa da esan digunek, Agorrozin aldera dauden aldea. Hori da, sartaldera. Eguzkitza jetxiala, argitza sartuko da 3 leihoetatik, 3 altaretan emoteko, eta eguzkitze hirukoitz izateko. Ohikoa da hori elizetan? Ez. Ja, bakarra eukitzea ez ohikoa da, 3 batera eukitzea da, bueno, oso... Rekord moguan edo, oso arrarua. Izan rekorda, bai. Arrarua da hori. Bai. Bueno, gu dakigun ez bakarra da. Bai, zezuek, azkenean ontsi hasi zei honekin, badidazue 5 bat urte edo gai honekin, ez da, esan diogun, ben aztertu inbergalako, investigagarako, ez da, orduan nahiko denbori goten dago, nahiko barritxa zai hau hilirtian, ez da? Hauten apirilean elkartu ginen, Lanbroa Kultura Elkartekuek, eta Iatargi astronomia taldekuek, eta erabaki genuen, orkestu genien argazki hau, eta zue, hau iguzkitze bada. Orduan ezek egun izena. Juan Martín Elespuru filologoak eman digu izena, euskarazko eguzkitzea. Orduan, hau da, asoleo deitzen zain honi, eta beraiek esan, ostras, honekin zo zein bio. Eta seginen, beraiek bera aldetik pizkaten lantzen, gure aldetik. Tiraka, historioan tiraka. Hori da, eta aurten, ekainaren 16-tik egunero, eguzki egun duen egun danetan, sartu gara elizara, ikusteko, nun jotezela. Hori da, hor konturatu ginen, alboko altaretan jo zezakela, baina hipotesi bazan. Ondala 3 egunera arte ikusi ginoela, bertan zagoal, egisa da. Hau da, ondala 3 egun edo... Hori da, martitzen nian eta horatako argazkisa. Eta ben ikusten da, hori da, erdiko altariaz gain, beste bixetan be, albo bixetan be. Ez dago guztiz erdixan, laurden gutxiotan etarata dago, baina ez dago guztiz erdixan, ez dalako eguna ondiokan. Eguna gaur da. Gaur da eguna. Hori da, eguzkitzearen ezaugarrietako bat hori da. Eguzkitzak sartu behar da leku, berezitutako leku batzutatik, hau da, 3 leiho horietatik, jo behar du leku berezi baten, 3 aldareak, eta erdikoa jote zuen antxina altaren eguzkitzaren gainean zegoen sagrarioan, eta gainera gertatu behar da, solstizio edo ekinokzio edo santu horren, elizaren izenakin santuarekin, hori da, eta 3 betetzen dira hemen. Horregatik, nez eta gero, Iatargi taldekuek egin kalkuluok eta esan baietz, angulo berarekin sartzen direla argizpiak altare bakutzien jotzeko, 19 graduko penditzakin, ez dakit zela esaten da, 19 gradu dare, eguzkitza sartzen den angelua, 3etan emoten da, kalkuluak egin dituzte, eta betetzen dira, bai, eta daukagu gero... Batetzea hori historia, baina gero zientzian jarrutako... Hori da, eta hasiera batean zalantza txiki bat baseukagun ere, ikusi dugu, indala 3 egun ikusi dugu, eguan gertatzen da, ez dago inongo zalantzarik. Gertatzen dana. Eta hau, esan dugu, konbentu duzu, fetxa bat egun duzula, 1781-1787 bitartean egin bota eta eraiki izan berriro mendebaldeko horma. Orduan egin zituzten. Eraiki izanean, hartu egin kontuan eguzkitze hau? Karo. Orduan leihoak egon badia metro bat eskerrerago, ero metro bat gorago, ero berago, esan gertatuko.
Osa, orduko arkitektua bezo zerbait ikisi. Hori da, Alejo Miranda da, arkitektuaren izena, pizkat harrakatu dugu. Nahi izan dugu lortu berak idatzi eta lagatzi hau kalkulatzen zebala, horrela gertatzeko baina ez dugu lortu. Bai lortu duguna jakitzea da, Alejo Miranda hau, eta Orduko Santa Mañako parrokoak oinatuak ziela. Bere arrebarekin eskonduta zabalako Alejo hau. Eta orduan segurazki gertutasun horrek eman zeban, bide efektu hau lortzeko. Efektu hau lortzeko, zetik abate batendako Santa Maña egonien olako eleuskizun handi baten aurretik zermoi on bat eman da jainkoaren indarrari eta argiaren simbolismoari buruzta gero. Konsagratzeko orduan justo eguzkizak bete-betian jotea, bezen biazan, orduko basarritxarren dako, efektu galanta. Sekulakoa, bai. Eta hau, Bergarako kasua da, ez dakit Euskal Herritxean edo kanpo edo badauz aurrekaririk, eta igual sarra hua dienek doik, ez aipatzen da, ez? Egipziarren garaia eta aipatzen da olako batzutan. Nahiko ikertuta dare Pirineo aldekoak, Hueskan. Gehienak romaniko garaikoak dira. Huesca kapitalean katedralak ere badauka asole horren eguzkitzaren bat. Eta gero Gipuzkoan arrasaten daukagu, San Juan elizan, San Juan egunian joten duela, eta Zumarrako Antioko ermitxan ere, hanbe egiten omen du bat, ala urtean birritan eguzkitze bat. Begiratu horrela mesedez, begira gure elkarrizketak edoen bitartean, minutu batzuk izan dira, beti euskizan hor aldatu da, eta lehen askoz borobilegoa zen, zutabe hortan, ikusten da, joatzer dira, zuzuan erako forma da, horrek ikusten da, euskizan zela mobikin da, eta sortzia laurden gutxitan, berez euskizan jarraiketan badau oztoporik ez izaten eta mentanet izartzen, aldare partea bat. Zaukagun pista bakarra da, argazki bat, 2019 etaratako, eta zela argazkizan metadatu dauzkan, angel dituzan, erdi-erdizan zauanian, 1945, zala ordua, orduan badakigu momentu horretan izango da. Eta aurten ere, astronomia taldekuek egin duten kalkulun arabera, beteko da. Ordu horretan eguzkiz egongo da, hortxe egoteko bezala. Bai, beraiek ibili dira Gorka Buruaga eta Jon González, eta gure aldetik, Ander Ergazti eta neu ibili gara. Hau zera jasoko zuen, gastatuko zuen, nola gatuko gordetak, pentsatu zuen zer egin honekin edo? Ez dakigu zela egin, zatik, eukidugu alde batetik parrokiaren laguntasun osua, hau sartu alizateko eta ikusi alizateko, beste aldetik laboratoriumek ere, daukagun zientzia gune bat zela dan Bergaran udalaren barruan. Asko lagundu digu hau zabaltzen, zuen gana heltzeko alde batek, eta gero guk daukagu web horri txiki bat, eta hiletagi sortzekotan dagoen, ez dakigu nun zintzilikatuko dugun, informazio pizkatu honi buruz, minimo bat eukitzeko etortzen nahi duen edo nork.